Arratsaldeon eta ongi etorri, pantailaz bestalde bada ere 11 gara solasaldien bigarren saio honetara hurbildu zaretenoi, baita bertara hurbildu zareten gutxi horiei ere. Bigarren saioa da hau, 11 gara solasaldietan, helburua finean burujabetza eta erabakitzeko eskubidea edukiz betetzea da, burujabetza eta erabakitzeko eskubideari buruzko eztabaida elikatu nahia dute, solasaldi hauek oinarrian, beste zenbait gai eta arlorekin duten edo izan lezaketen intersekzionalitatea aztertuta. Gaur euskalgintzatik helduko diegu, saio honetan erabakitzeko eskubideari eta burujabetzari, izenburu nagusiare hortik dator, hizkuntza eta politika, normalizazioa helburu eta gaurko gonbidatuak ere euskalgintzatik arituko zaizkigu. Batetik alboan dudan Paul Bilbao izango dugu bidelagun lehen zati honetan, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia da bera, lehen harimuturrei tira egiten lagunduko digu Paulek, eta ostean, eztabaida mahaira hurbilduko zaizkigu, 3 arlotatik, Miren Segurola UEMako koordinatzailea, Garbine Ubeda Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria, eta Eneriz Zabaleta zuzenbidean doktorea. Udalerrietatik, kulturgintzatik eta ikuspegi juridikotik burujabetzari nola begiratzen dioten galdetuko diegu 3 gonbidatu hauei. Galdera asko egiteko, modua eman lezake abia puntuak, baina eskatuko diegu erantzuteko hizkuntzaren normalizazioan zein eragin daukan burujabetza gabeziak, edo euskaratik begiratuta zertarako behar dugun burujabetza, edo galderari alderantzi zelduta euskalgintzak burujabetza prozesuari zein ekarpen egin diezaioken. Lehen zati honetan esan dut, Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izango dugu alboan. Arratsaldeon, Paul. Arratsaldeon, bai. Azken urte honek azaleratu ditu, herritarron eguneroko bizimodua baldintzatzen duten zenbait kontu, egiturazkoak asko eta asko, baina sekula baino agerikoago egin direnak pandemia gurera helduztenetik. Euskararen normalizazioari dagokionez ere asko izan dira atzera pausoak, baina aipatu dugu saio hau prestatzeko tarteetan ere oztopo nagusiak egiturazkoak direla, eta Paul, nahi baduzu Madrildik has gaitezke joan den aste honetan, eman baitu izpidea bertan ikusi dugunak. Bai, ondo diozu moduan ikusi dut pandemianek erakutsi du gure zaurgarritasuna, alegiare ageriago utzi du zaurgarritasuna, ezta. Ikusi dugu hizkuntza eskubideak sistematikoki urratu direla, baina ikusi dugu aldi berean estatuen zentralitate joera, ezta. Frantziako kasuan oso ohikoa gaude hortara, hizkuntzei dagokien ezare gehiago, Uke azterketatxo bat egin genuen, estatugotik eskatu zigutelako, ea nola ari ziren bermatzen hizkuntza eskubideak pandemia goeran, Frantziako estatua, jakobinismoari eutxiz, dana jartzen zuen frantsesez, informazio guztia eta bar, eta Espainiako estatuai dagokionez, egia da, Espainiako estatuak ere, gaztelania jo zuela. Nik uste dut, ikusi genuela zentralizazio bat, momentu batean hitz egiten zen, inkuso 155 bat aplikatu zutela, ez? Pandemian, uneoro ikusterazteko zeinen esku edo zeinak hartzen dituen erabaki garrantzitsuenak, bai eta hizkuntzai dagokionez ere. Orduan, nik uste dut pandemian ere, naiz eta hizkuntza eskubideen urraketa sistematiko horiek hainbat erakunden aldetik etorri den, alegia gugandik hurbil dauden erakundeek ere gure eskubideak urratu dituzte, eta kasu askotan bestelako eskubide batzuk ere, egia da estatuei dagokienez zentralizazio joera horrek eragina izan duela. Eta hortik dator, ez, bate baino gehiago galdetu digulako, eta zer egiten du Kontseiluak Madrilen? Zergatik joan behar du Kontseiluak Madrilera? Pues Madrilen, Parisen bezala, gure hizkuntzari lotutako erabaki asko hartzen dielako, naiz eta guk kontrakoa pentsatu. Gu Madrilera joan ginen, Aragoiaren, Asturiararen, Galiziaren, Katalanaren eta Euskaraldeko eragileak joan ginen aldarrikatzeko eskubide berdinak aitortu behar zaizkigula, bete behar berdinak aitortu behar direla, amaitu behar dela behingoz gaur egun estatuak ezarrita duen gaztelaniaren legezko inposizioarekin, eta zabaldu behar direla bideak berezko hizkuntzek ofizialtasun aitortza izan dezaten beraien lurraldetan. Hori izan da gure deia, nolabait ikusteko oraindik ikustarazteko gure hizkuntzarekin lotuta dauden erabaki asko zoritzarrez Madrilen hartzen dira, alegia gure komunitateak ez duela askatasun osoa erabakitzeko bere hizkuntza politikari buruzko hainbat elementu, oso garrantzitsua gainera.
Segituko dugu gero horri buruz hizketan, Miren seguro Lauemako koordinatzailea gurekin dugulako, baina askotan jartzen duzu zer horrek ere adibide moduan UEMA aipatzeko hizkuntza politikan urratsak ematen direnean nola estatuek aipatutako botere horiek bakarrik ez, botere judiziala ere nola jartzen duten abian. Bai, nik uste dut guk dakagun gerriko bat dakagu, bueno, bi gerriko, bat Paristik datorkiguna eta bestea Madrili datorkiguna. Bi gerriko estu. Zergatik, estatuak bere botere desberdinak erabiltzen dituelako hizkuntza politika kudeatzeko. Badakagu, botere legegilea. Gaur egun zein da Hego Euskal Herriari dagokionez, zein da hizkuntza kudeatzeko dakagun sistema? Bada sistema bat, non kontuan hartzen den hizkuntzen ofizialtasuna, kontuan hartzen den ezin dela egon hizkuntzaren gatiko bereizkeria, kontuan hartzen den badirela berezko hizkuntzak, baina ezin dela garren ardatza, badagoela gaztelaniaren derrigorrezko ezagutza. Orduan, honezkero, badakagu marko juridiko bat, non derrigortzen duen gaztelaniaren derrigorrezko ezagutza. Horrek zer esan nahi du? Desoreka egongo dela legia, hor jartzen zaigu lehen gerrikoa. Bigarren gerrikoa nondik dator? Botere betearazletik. Gaur egun, Plataforma per la Lengua erakundeak urtero egiten du azterketa bat horren bueltan, gaur egun badira gaztelaniaren derrigorrezko erabilera inposatzen duten 500 arau baino gehiago. Alegia, botera legegileak, esan dezakegu, ia egunero, ia astero, onartzen du arauren bat non gaztelaniaren derrigorrezko erabilera sartzen den. Eta horrek, badaka lotura handia gure egunerokotasunarekin. Zergatik ez ditugu produktuetako etiketak euskaraz ikusten? Zergatik botika bat erosten dugunean, ezin ditugu jarraibideak, alegia hor ere, osasun eskubidea dago, hor ere, kontsumitzaile gisa ditugun eskubidea daude. Zergatik ezin dugu euskaraz irakurri? Zergatik ez dago euskaraz? Badagoelako gaztelaniaren derrigorrezko erabilera bat. Eta gainera hori gutxi balitz, alegia badago botere legegilea. Badago, botere betearazlea eta momenturen batean gure instituzioek erabakiko balute, baina guk urratz ausartak hartu nahi ditugu, euskarari trataera berezitua eman nahi diogu, orduan sartzen da hirugarren gerrikoa. Eta hirugarren gerrikoa zein da botere judiziala. Halakoa gertatzen direnean, orduan, dagokion auzitegia, zaitekela EAEkoa, zaiteke Nafarrokoa, zaiteke auzitegi gorena, konstituzional, alegia guztiak jartzen dira normalean bide horretan, eta orduan guk urratzak egiten baditugu, gero, egia da, UEMako ordezkariak agian sakonago hitz egingo du horretaz, baina nik nahi honekin irudikatu, azkenean, 3 botere horiek jartzen dituztela mekanismoak, nolabait lehen aipatutako gerriko hori are gehiago estutzeko. Orduan ikuste dut hor, badakagula hori askatasun eza gure komunitateak ezin duela erabaki benetan zein hizkuntza politika garatu nahiko lukeen. Gero ikusiko dugu zein izango den. Gero ikusiko dugu zein izango den hizkuntza politikaren oinarriak. Baina gaur egun ez Hego Euskal Herrian, ez Ipar Euskal Herrian askatasun hori ez dakagu. Hitz egin behar dugu gaur euskalgintzaz, burujabetzaz, bien arteko elkarreraginaz, eta galdetu behar nizunea ezinbestekoa den horretaz hitz egin aurretik Katalunia aipatzea, baina dagoeneko aipatu didazu. Orduan, bai, ezinbestekoa da Katalunia aipatzea bide horretan? Bai, nik uste dut, askotan hemen erabakitzeko eskubideaz hitz egiten dugunean, erabakitzeko eskubidea espide dugunean, askotan begiratzen dugu Kataluniari eta prozes famatu horretan gertatu hori. Eta nik beti ere hizkuntzaren betaurrekoetatik ikustea gustatu izan zait. Ez hor, 2006an hasi zen hor erabakitzeko eskubideen aldeko plataformak hasi ziren. Horiek hizkuntzarena jaso zuten ez oso modu egituraz joan, modu erabetian. Horretorri izan batean 2010an Auzitegi Gorenak emandako epaia estatutaren kontura. Epai horretan ere hizkuntza izan zen ardatza. Estatutu berrian hor jasotzen zen katalanaren derrigorrezko ezagutza, hor jasotzen zen katalana izango zela lehentasunezko hizkuntza administrazioan, hori guztia balio gabetu zuen auzitegiak. Eta kontuen hartu behar dugu, adibidez, lehentasunezko izaera hori bazegoela onartuta lehenagoko lege batean. Baina Gorenak orduan, nolabait esan zuen, kontuz. Zuek ez dakazue, askatasun osoa, zuek ez dakazue euneko eskumena hizkuntzaz arautzeko. Normalean, botere judizialak eskua sartzen duenean, beti esaten da hori gogorazteko alegia. Zuek arautu, zuek legeak idatzi, egin nahi duzuena, baina kontuz, Damoklezen espata gure esku dago. Gure esku ez, gure eskuetan. Urrengora etorri izan horre,
erabakitzeko eskubidea, estatut, urte horretan abenduan etorri ziren 3 epai, Auzitegi Gorenarenak, murgiltze eredua auzitan jarriz. Handik eta hilabete batzuetara, etorri zen Kataluniako Auzitegiaren ultimatuma izen zelako, eta Generalitate izan zion 2 hilabeteren buruan, jarri bat zuela bian gaztelania irakaskuntza izango zuen eredua. Horrek eragina izan zuen gizartean. Ulertu behar dugu, Kataluniako herrian hezkuntza sistema izan dela nolabait garaipen bat. Lortu egin zen katalana irakas hizkuntza duen sistema bat, eta bere garaian hori irabazi zuten, bai eta Auzitegi Konstituzionalean ere, irabazi zuten. Orduan bera egin zen, hau ezin dute ukituko dituzten gauza, baina, orduan, bai Auzitegi Gorenak, bai Kataluniako Auzitegiak ukitu zituen. Horrek ze eragin zuen, herritarrak kalera atera zirela, udaletan hainbat mozio egon zela, benetan hizkuntzarenak hartu zuen protagonismoa. Orduan, egikaritzen ari zen jende masa horretan, herrigogo horretan, hizkuntzak hartu zuen nire ustez, lehentasunezko izaera, hori ez diguzu ikutuko. Gero egia da, pizkanaka galdu zuela, erabakitzeko eskubidea bere horretan izan zen totema, baina, hor egon ziren saiakera batzuk, berriz ere erabakitzeko eskubidearen buelta horretan hizkuntzarenak okatzeko. Ez hor egon zen, koine manifestu, egia da apur bat agian hizkuntzaren gaia pizka tapaldu egin zela, baina ni beti aldarrikatzen dut, gustatzen zait aldarrikatzea, hasieran mugimendu guztiak egon zirenean, estatuta, elegiteak eta epaiak eta bar, benetan herritar asko kalera joan ziren, hizkuntza ukitu zietelako alegia, nolabaitzateko, aski da, utzi guzue erabakitzen zein hezkuntza sistema nahi dugun, utzi guzue erabakitzen hezkuntza sisteman hizkuntzak ze funtzio hartu behar duen, organizatorio oso miresgarria da, ez? Eta iruditzen zaite hemen ere hartu behar dugula, erabakitzeko eskubidea zari garenean, hizkuntzaren ere kokatu behar dugula hor erdian, alegia, oraindik, ez Hego Euskal Herrian, ez Ipar Euskal Herrian, benetan ez dakagulako benetako askatasunik, momentu batean gure ustez, hizkuntza politikara ingarri bat aplikatu beharko balitz, hori izango genituzke, botere legegilearen gerrikoa, botere betearazaren gerrikoa, eta botere judizialaren gerrikoa. Eskerrik asko, Paul, lehen abia puntu honi bidea eman ostean, etorriko naiz atzera, mainguruari bide emateko edo, orain arte atretzo moduan egon zaretela ematen du, baina ez gaur hitz egitera etorri zaret eta hitz egiteko eskatuko dizuet. Aurkeztu zaituzete lehenago, baina mainguru honetara hurbildu zaizkigu alde batetik Miren Segurola, UEMako koordinatzaile Arratsalde on Miren, Garbine Ubeda, elkarteko lehendakaria barkatu, eta Eneritz Zabaleta zuzenbidean doktorea, Arratsalde on hiruoi, eta esan dugu, udalerrietatik, kulturgintzatik eta arlo juridikotik, burujabetzari nola begiratzen diozuen azaltzeko eskatuko dizuegula. Paulek aipatu ditu hainbat ideia, bere lehen tarte honetan, nahi baduzu UEMari aipamen egin dionez, Miren zugandik hasita eskatuko dizut, zer piztu dizun Paulek egindako azalpen horrek edo nondik heldu diozun aipatutako horri. Paulek hitz egin duenean, nik bizi izan dut, egunero bizi dugun horren argazki bat ikusi dut. Azkenean, UEMaren ibilbidea izan delako duela 30 urte sortu zen Udalerri Euskaldunen mankomunitatea, zinegotzi ausartez osatutako mankomunitate bat izan zen, euskaraz bizitzeko autua egin zuten zinegotzieko eratu zuten mankomunitatea eta politika ausartak egiteko benetako borondatea zuten zinegotziak izan ziren. Eta Paulek aipatu ditun zinturoiak egunero bizi behar izan dituzte, politika aurrerako joiek egiten saiatzeko. Eta nola betzateko hori da gogorarazi didana berak egin duen hasierako aurkezpen horrek. Garbine zuri emango dizute, zuri galdetuko dizut gauza bera. Paulek egindako irakurketa horretan ez dakit zeri heldu nahi diozun edo zer egin nahi diozun tira? Gauza begibistako bat esango nahi badezu ez, baina estatuak ez dira batura naturalak. Estatua dira indarrez eratutako, ez dakit, halako zera bat ez. Orduan, hor beti desabantailan gea, indarrean da onak eta hegemoniko den horrek erabakitzen dulako
zer eta nola. Orduan, hizkuntza politika guztiak daude menderatzailearen logikatik eginda. Eta gu gaude, zoritxarrez tokirik txarrenian, ez da? Orduan, bai, joan gaitezke Madrila, joan gaitezke Parisa, eta egin ditzakegu aldarrikapenak eta gure eskubideak aldarrikatu, baina finean ez dakit noa eramango gaitun horrek. Esan da bezala, ez talako inoiz toki natural bat izango guretzat, eta niri barrendik atatzen zaidana da, hortik iesitea, ez daula besterik, baina, bueno, badakit konjuntura kontuak izaten dira tartian, eta hori da, baina... Lehen itzuli honi amaiera emateko, Eneritz Arratsaldeon zuri ere, eta aipatu ditugu orain arte ez, arlo juridikoa aipatu ditugu auzitegiak, aipatu ditugu legeak, ez dakit Paulek aipatutako horietatik, zer nahiko zenuken zuk azpimarratu edo nori zerri heldu nahiko zenioken? Bai, Paulek aipatu dituen elementuetan, azkenean, nolabait erraiteko, itzulpen praktiko bat da zuzenbidearen eta hizkuntzaren arteko harremana ilustratzen duenez, hainbat kontu praktiko aipatu ditu. Egia da, fite-fite, hizkuntza komunikazio ekintza bat dela, komunikazio bat plantan emaitea duela helburu, baina zuzenbidearen besopean sartzen denean hizkuntza botere elementu bat bihurtzen da ere, eta norma juridiko bat, boterea duenak, boterea praktikan emaiteko duen tresna deneinean, norma juridikoa plantatzen den hizkuntzak ere botere hori erakusten du. Eta orduan, gure kasuan, boterea, bai Parisen eta bai Madrilen daude, eta orduan, botere horrek arautzen du hizkuntzaren erabilera ofiziala, juridikoa, normatiboa, eta bai eta ere, egunerokoan hizkuntzak nola erabili behar diren, eta ze mugataraino, eta orduan, hor ikusten da hizkuntza eta boterearen arteko lotura horretan, boterea ukateak ze garrantzia izaten alduen, gure hizkuntzarentzako nahi dugun biziberritzea edo proiektu soziala plantan emateko. Duzue hiruok ere agian eta hortik hasiko gara, burujabetza gabezia zertan antzematen duzuen egunerokoan, eskatuko dizuet, orain ere miren zugandik hasita, eta agian ueman eta egunerokora eta lurrera ekarrita gaia zertan nabaritzen den burujabetza gabezia hori, zugandik hasita eta gero segituko du. Bueno, burujabetza ezak azken finean ekarri diguna da lurralde zatiketa, eta lurralde zatiketa Euskararen lurraldea 3 eremu administratibo ezberdinetan sakabanatuta egotea, eta horrek berekin ekarri du noski, egoera soziolinguistikoaren bilakaera erabat ezberdina izatea eremu horietan. Ez du noski horrek bakarrik eragin bilakaera soziolinguistikoa, baina hori faktore oso garrantzitsua izan dela uste dut, egoerarik onenean EAN eta Nafarroako zati batean esan dezakegu Euskarak koofizialtasuna duela gaztelaniarekin batera, eta txarrenean, iparraldean ofizialtasunik ere ez. Eta egoera horrek nolabait eragiten du burujabetza ezaren arrazoi nagusietako bat, ez? Eta horrekin batera esango nuke burujabetzarik ezak ekarri digula, hizkuntzaren normalizazioa bultzatu behar dugun bide horretan, behar dugun lege garapen hori egiteko, aipatu duen Damoklesen ezpata hori denbora guztiak gainean eukitzea, eta bi estaturen legen eta epaileen menpe izatea hori garatzerako orduan. Eta horrekin batera, uste dut baita ere normalizazio prozesuan beharrezkoak diren hainbat egitura nazional egiteko arazoak ere ekarri dituela burujabetza edo lurralde zatiketa horrek. UEMaren kasuan esaterako, UEMa udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan aritzen da, horietarako egitasmoak eta estrategiak lantzen ditu, eta udalerri euskaldunak eta arnasguneak badira Euskararen lurralde osoan. Baina UEMak gaur-gaurkoz egitura nazionalik ezin du eratu, zatiketa administratibo horrek
juridikoki ezinezkoa egiten duelako iparraldeko udalerriak gurera ekartzea. Hori batetik zuzenean eragiten diguna, eta beste aldetik UEMaren printzipio garrantzitsuenetako bat izan da udalen eredugarritasuna, bai? Euskararen normalizazioan udalak eredu izan behar dutela uste dugu, bai? Herria euskalduntzeko politikak egin behar dituzte, baina eredugarritasun horretatik. Eta eredugarritasun hori gauzatzen dugu, berak praktikan ibili nahi dituen hizkuntza irizpideetan. Hizkuntza irizpide horiek garai baten ordenantzen bidez arautzen ziren. Eta ordenantza horien gaia atzera bota behar izan zen, egunerokoan bataia juridiko neketsu bat bihurtu zelako, eta zelako dirua gastatzea epaitegien kontra, egunero ordenantza horien kontrako epaiak bazeto zelako. Gaur-gaurkoz, erabilera planen bidez arautzen ditugu, eta hizkuntza irizpideak erabilera planetan txertatzen ditugu, baina hala ere, guk zaten dugu, ibili behar ezaten dugula surfeatzen, hau da, nola idatziko ditugu hizkuntza irizpideak juridikoki, berehala horren kontrako inolako epairik etorrez dakigun, eta denbora guztia da horrela ibili beharra, eta ezberdin ibili behar dugu EAen, hemengo legeak daudelako, eta Nafarroan ere beste modu batera, oraindik eta gogorragoa dena. Eta horrek guri egunerokoan izugarrizko eragina suposatzen digu. Eta, pixka da aurreragoa aipatuko ditut, hor egunerokoan, irizpide horiek aurrera ateratzeko, izan ditugun, epaiak, adibidez, epaitegietatik epaitegietara ibili behar izaten dugu, gure ustez, gure udalerrietan egin behar diren politikak edo gauzatu behar diren politikak egin ahal izateko. Garbi, galdera bera hasieran aipatu duzulako, baina kulturgintzan ari zaretenok zertan antzematen duzu burujabetza gabezia hori? Hasteko sorkuntzatik edo kulturatik itzin behar bada, sortu hizkuntza batetik sortzen da. Margotuko dunak behar bada ez, baina beti hizkuntza bat dago. Eta ez da bi hizkuntzatan sortzen dezu bakarrian, ez? Gero behar bada itzuli ingo da, baina hortaz, euskeraz sortzen dunak, esan liteke berea eztan sistema batian, kultur sistema batian, murgilduta daola ezinbestean eta toki askotan gainera bera dala arrotza, bera da tokiz kanpo da ona. Segurazki beak sortuko duna oso modu baldintzatuan erakutsiko da eta toki jakin batzutan bakarrik. Orduan, hori da, azkenian buru jabetzarik ez izatea hori da, menpeko zea guztiz, ezta? Eta horrek sorkuntzara ekarri behar dezunean, sorkuntzan nik beti aldarrekatu dut ofizio izan behar dula, ezta? Baina ze ofizio arraio izan dezakegu, hizkuntza gutxitu, gutxietsi, urritu eta zera batean gabiltzanok. Ezinbestean sasi ofizioan gabiltza, ez da? Ezin dugu aldarrekatu ofiziorik, ez daukagu modurik. Horrek eramate gaitu, sortzen duten horiek elkarren lehian jartzera, ze azkenean ez dago tokirik denentzat, edo denek ez dute bizimodurik hortik aterako, ez da? Orduan oso ataka txarrera hasteko. Orduan batzuk gailenduko dira, eta beste guztik, edo gehienak izango dira amaterrak, eta ezingo dute hortik atera, eta gaina izango dira baldintzatuak, toki jakin batea, baldintza jakin batzutara, ez da? Hori da, kultura gutxietsi batean sortu nahi izatea. Eta uste dute, hori esan da, nahikoa esan detela, ez da? Baina, hoxe, errelebo emango dut. Eneritz, lehen irakurketan ere aipatu duzuzuk zertan nabaritzen den, baina agian aurrez Miren eta Garbineri eskatu didan ariketa bere eskatuko dizu zuri ere lurrera ekartzea gaia, eta ez
dakit, adibideak eskatzea den egokiena, edo, bueno, bai, lurrera ekartzeko eskatuko nizuke, gabezia hori. Bueno, gabeziak ilustratzeko adibide batzuk aipatzen alditugu agian bi estaturen baitan girenez, Frantziar estatuko baitako testu inguruaz hitz batzuk, eta gero UEMaren inguruan ere EAEren baitan gertatu ziren hainbat gai ilustratzeko, ez? Ipar Euskal Herrian bada sekulako kontraesana. Alde batetik badagolako marko juridiko bat, Frantziako konstituzioa ikusten baduzu, hizkuntza frantsesa subirautzaren partearen baitan arautua da. Horrek erran nahi du, frantsesentzat, frantses hizkuntza estatuaren subirautzaren parte bat dela. Eta Frantzia estatu unitario bat bezala definitzen denez, oso gogorki babesten dute subirautza bakarra dela, eta beraz, estatu bakarra, nazio bakarra eta hizkuntza bakarra izan behar dela. Eta bazuk euskararen aldeko politika bat plantan eman behar baduzu, ordenamendu juridiko guztia pentsatua dago frantsesaren monopolio hori babesteko. Eta horren aurka borroka egin behar duzu, egunerokoan, eta kontraerran bat badela aipatzen nuen, ze 2010 aintzina, estatua bera implikatu zen, euskalgintzak hainbat urtetan egin zuen lanaren ondotik, 2010an estatua bera implikatu zen, egitura publiko batzuk sortuz, euskararen biziberritzea plantan emaiteko. Eta hori nola egiten duzu, alde batetik zure legedia guztian frantsesaren monopolioa babesten duzu, eta bestetik nola arraio emango dizkiozu euskararen erakunde publikoari adibidez behar dituen ahalak, bai finantziaroak, baina bai eta ere, normatiboak, euskara biziberritzeko. Hor, egunerokoan, euskalgintzako aktorek, euskararen erakunde publikoan ari direnek ere, talka hori egunerokoan dute, euskara hutsezko irakaskuntza nahi badugu bultzatu, egun batean talka etorriko da. Euskarazko haurtzaindegiak nahi baitugu plantan eman, goizala berant talka bat etorriko da. Nahi baldin badira herriko etxean euskara politika plantan emateko langile euskaldunak kontratatu, ilegala da berez. Baina zuk behar dituzu. Euskarazko haurtzaindegi bat ireki nahi duzu, baina ez duzu eskubiderik euskaldunak diren langileak kontratatzeko. Nola egiten duzu? Egunerokoan talka horiek badira. EAEren kasuan, UEMak talka horien ilustrazio nahiko garbia erakutsi zuen. UEMa sortu zen garaian, Espainiako konstituzioak nolabait erraiteko, ez du Frantziakoak bezala frantsesaren monopolioa antolatzen, baizik eta antolatzen du, lurralde bakotxean desberdintasunekin, gazteleraren eta beste hizkuntzako ofizialaren arteko simetria bat egiten dugu, berdintasun juridiko bat. Problema da, berdintasun juridiko horretan inposatzen du elebitasun sistematiko bat, norma guziak bi hizkuntzetan, elebitasun sistematiko bat. Ze gertatzen da, euskara badakigu, nolabaiteko esateko simetrikotasun juridiko horrek, bi hizkuntza erabat egoera desberdinean direla ez duela kontuan hartzen. Badugu hizkuntza bat historian zehar nagusitu eta inposatu dena, gaztelera, eta beste hizkuntza bat jazartua eta zapaldua izan dena euskara. Eta orduan, berdintasun juridiko horrek egoera zuzendu ordez, euskararen gabeziak haiei buelta emateko oztopoak ematen ditu. Eta UEMa sortu zen justuki lurralde euskaldunetan, arnasguneetan, euskarari lehentasun bat emaiteko helburuarekin. Ze gertatzen da Azpeituko udalean, Anoetan, edo oso herrialde euskaldunetan, edo Leitza batean, Nafarroko adibide bat hartzeko, euskara hutsez funtzionatu nahi baduzu, simetria horrekin topo egiten duzu, eta gaztelera ere erabili behar dela, inposatzen dizute, eta orduan, praktikan buru jabetzare beste marko batetik etorri zaizkigun kontzeptuekin, talka egiten dugu,
Euskararen biziberritzerako egokiak izan daitezken neurri batzuk ez plantan eman da, eta Nafarroan antzeko gaiak badira, zonifikazioak oraindik eta gehiago mintzen dituenak. Erantzun erraza utzi dizu nahi baldin baduzu Eneritzek, zertarako behar dugu burujabetza udalerrietatik behiratzen baldin badiogu? Eneritzek aipatu duenari tiraka, UEMaren sorreran, gure udalerriak guk ustez hizkuntza irizpide aurreratua behar dituzte, euskarari erabateko lehentasuna emango diotenak, eta euskararen legea, EAEko euskararen legea 82an sortu zenean, berariaz, artikulu bat jaso zuen lege horrek, 8 artikulu famatua izan zena, eta bertan jasotzen zen egoera soziolinguistiko aurreratuan zeuden guneetan euskara hutsa erabili ahal izango zela. Eta berehala konstituzio epaitegiak artikulu hori legetik atera zuen, eta filosofia hortan oinarrituta egin du hortik aurrerako bidea UEMA berak ere. Orduan, burujabetzak zer ekarriko liguke? Hau da, burujabetzak ekarriko liguke azteko maila nazionalean hizkuntza politika bateratu bat egiteko gaitasuna. Gero, gune soziolinguistiko ezberdin bakoitzak bere errealitatea dauka, bere estrategiak eta bere politika propioak behar ditu. Baina ikuspegi nazional batetik. Egoera bakoitzak bere ekarpena egin diezaiokelako euskara normalizazioari. Udalerri euskaldunetatik, guk garbi dugu udalerri euskaldunek oso papel garrantzitsua jolasten dutela euskararen normalizazio prozesuan, eta eredugarritasun horretatik papel hori aitortu behar zaiela, eta politika berezituak behar dituztela. Horretarako, beti diogu arnasgunen eta udalerri euskaldunen aitortza jasoko duen, eta politika berezitu horiek egiteko aukera aitortuko duen lege propio bat beharko genukeela. Burujabetzak aukera hori emango liguke, aukera erraztuko liguke esan dezagun. Burujabetza ere, beti ere, borondate politikoaren arabera baitago, da burujabetza izanik borondaterik ez palego, aukera ez genukelako izango. Baina nolabait, arazo juridiko horiek ekiditeko aukera, txapel babes juridiko hori errazago izateko aukera emango liguke burujabetasunak. Eta gero, lehen aipatu dudan eran, aukera emango liguke, arnasgune eta udalerri euskaldun guztiak bategin da, aurrera egiteko ez bakarrik Hego Euskal Herrikoa gaur-gaurkoz bezala, hau da iparraldekoak ere elkarrekin lan egin ahalko genuke. Izan ere, UEMaren sorreran, 2. artikuloa da lurralde eremu euskalduna deitzen dioguna, hau da euskara nagusi den eremu hori bateginik, aurrera egitea, mundu mailan, galtzeko arriskutik kanpo dauden hizkuntza guztiek dutelako gune bat nun hizkuntza hori nagusia den. Eta Euskal Herrian, arnasgunek eta udalerri euskaldunek hartzen dute gune hori. Eta horiek guztiak batera joatea garrantzitsua litzateke euskararen normalizaziorako. Eta gaur-gaurkoz ditugun muga administratiboek zaterako aukera hori izten digute eta burujabetzak irekiko liguke. Garbine. Nik uste burujabetza beharko gendukela hasteko eta behin hizkuntzen arteko harreman hori zein izango da erabakitzeko, ze berdintasuna ez da existitzen, eta guen dagoen legedia edo behartzen gaitun, behartuta daukagun simetria hori, berdintasun hori gezurra handi bada, eta hizkuntza gutxiagotuen aurka sortutako gauza bada garbi esan da, ez da? Orduan, berdintasuna oso hitz polita da, baina oso tranpatia edo ez dakit, adibideak toki askotatik hartu ditezke, eta guantxe burura etortzen zaite Parisko alkateari gertatutakoa, ez da? Berdintasunaren izenean edo paritatean izenean egundoko isuna etorri zaio bere gobernuan, emakume gehiago sartu ditulako, legeak onartzen ditunak, baino, ez? Eta azkenian zer da, urte luzetan, mendeetan gertatu da injustizia bati aurre hartu nahi hortan, ze gertatzen da, buruti bere ematen dizuela. Gauza bera gertatzen da, euskararen kasuan eta sortzaileren kasuan zer esanik, ez? Orduan, berdintasunaren izenean, diruz lagundu behar badia proiektuak, behartuta gaude euskaraz
bi proiektu laguntzen baldin badia, gaztelaniaz beste bi lagundu behar dira. Baina hori ez da euskara laguntzea, hori sinpleki da gure kontra egitea. Hori da paradoja handienetako bat, ez? Beste paradoja handi bat sortzaileari gertatzen zaiona da berdintasunai hortan hain ezberdin gara, hain ezinean gabiltza eta hain jende gutxi dabil zerbait egin nahian, dabiltzan horiek askotan sortzaileari eskatzen diote doan egitea. Doan zergatik kausaren izenean, militantziaren izenean, hori guretzat galbidea da, eraberian, eta paradoja handi bada, bai egin behar da, baina prekarietatearen bizkar ezin da egin, ezta? Eta badago beste paradoja bat ere sortzailearen kasuan gertatzen dana. Berdintasunik ez dagonez, urrituak garenez eta denentzatokirik ez dagonez eta baten bat pixkat gailentzen hasten danean, berehala joera izaten da kanpora begira jartzea, ezta? Eta hizkuntz berdintasunetik eta toki horietatik beti bultzatu nahi izaten dana da kanpora, ez? Eta gure konplexuetatik egindako gauza bada, ez? Ematen du, hasteko barrura begiratu beharrean, ez? Sortzaileak oneako behar ditugu, hemen behar ditugu, euskara bizi berritzeko, eta ez kanpora begira jartzen ditugu. Ematen du, kanpoan ematen zaigula onespena, ez da? Baten bati, ez dakizen bat hizkuntzatara itzultzen bazaio, orduan, ua da 14, eta ura da ona, eta besteak ez, sukalde txokoan gelditu direlako, hala ulertzen da, hala interpretatzen da, ez da? Orduan, paradoja horietara eramate gaitu horrek, ez? Orduan, buru jabetza hasteko zertarako, hizkuntzen harreman hori behingoz erabakitzeko eta berdintasuna ez da izango noski. Eta nire kasuan nik ustet hain famoso eta hain etengabe aigea elebitasuna, eleaniztasuna, eta nik ez dut hori nahi, nik elebakar izan nahi dut, sentitzen dut. Itxusia izango daula esatea, baina nik nire egunerokoan elebakar nahi dut. Bai, ondo da, gaztelania jakitea, frantsesa jakitea, inglesa eta txinera nahi badezue, baina nik euskaraz bizi nahi dut. Euskaraz bakarrik. Hola. Eta ematen du hori ezin dela esan, ezta? Pekatu larria dela, sentitzen dut, nik buru jabetza hortarako nahi dut. Alduntzeko edo sentitzeko, ni naizen hori izan naitekela. Hori da. Neritz, arlo juridikoan, autua egiten duenak aukera izan dezan, euskaraz bizitzeko? Bai, arlo juridikoan azkenean buru jabetasunak zer ekartzen digu. Gure buruari begira jartzea. Hizkuntza mailan izaten alda nolako lurralde herri bat dugu hizkuntzaren aldetik. Badugu hizkuntza mankomun bat, euskara, leku gehienetan, udalerri batzuetan salbu, gutxitua dena, eta baditugu beste bi hizkuntza nagusi direnak. Gure buruaren jabe begira, galdera egiten aldugu. Olako lurralde bat dugu, ze herri nahi dugu hizkuntzaren aldetik. Herri euskaldun bat nahi dugu, euskarari lehentasuna eman nahi diogu, edo herri, ez dakit, komunitate linguistiko bereizietan biziko den herri bat nahi dugu, edo nahi dugu euskara ardatz bertebratzaile bat izango dena, eta horren arabera antolatuko dira moduak, badira hainbat modu konstituzioetan eleaniztasuna antolatzeko, herri batzuek ikuspegi komunitario bat dute, beste batzuek elebakarra, beste batzuek elebitasuna modu orokorrean hartzen dute, Kataluniak bere independentzia prozesuaren baitan konstituzio proiektu bat plantan eman zuenean, katalana lehentasunez tratatzeko, eremu bertebratzaile bezala nolabaiteko lehentasun bat eman nahi izan zion, hori dena erabakitzeko aukera emango liguke, eta kontuan hartuta, noski, Garbine bezala euskara hutsean bizi nahi duten herritar anitz badirela,
egongo direla ere frantses edo gaztelera hutsean bizi nahi duten beste hainbat, eta egongo direla beste batzuk esango dizutena elebiduna nahi dut izan, eta hautsi-mautsi guzti horretan gurea zer den, komuna zer dugun eta ardatzak zer izan behar duen erabakitzeko gaitasuna emango liguke eta Euskara zentroan emateko gaitasuna. Alderantzizko bidea egiteko eskatuko dizuete orain bakoitzaren arlotik, euskalgintzatik abiatuta, burujabetzari zein ekarpen egin dakioken edo egin daiteken azaltzeko miren berriro ere zu hasita. Bueno, nik uste dut, orain arte ere euskalgintzak burujabetzari egin dion ekarpenik importanteena izan dela gaur egungo markoaren topeak erakustearena. Euskalgintzak erakutsi du, badirela eremu administratibo ezberdinak izanagatik ere, hau da, hizkuntza berdina hitz egiten duten pertsonak eta hizkuntza berdinan bizi nahi duten pertsonak. Euskalgintzak erakutsi du baita ere, posible dela eremu administratibo ezberdinetako jendeak eta egoera soziolinguistiko ezberdinetan egonagatik ere, egiturak eta helburu berdinak dituzten, hainbat egitura antolatzea. Bere zailtasun guztiekin, UEMak lortu ez badu ere, euskalgintzako hainbat erakundek hori lortu dutelako. Baina guk udalerri euskaldunetatik eta udaletatik nik uste dut agerian utzi duguna dela, behin eta berriro epaitegietan egin ditugun talka guzti horiekin, nolabait esateko gaur egungo eremuak eta gaur egungo markoak dituen muga horiek erabat agerian utzi ditugula. Eta badituta apuntatuta hainbat eta hainbat adibidez, aterako Azpeitiko udalak ordenantza oso aurrerakoia onartu zuen 2006an, eta berehala epaitegiek kontra egin zuten eta argudioa izan zen, Azpeitiko udalaren ordenantzak gaztelania errefusatu egiten zuela eta ezin zela hori bere horretan onartu edo beste hainbatu, Lasarte Horiako sententzia bat ere atera zen, esaterako diru laguntza irizpideetan, 16 urtetik beherako aurrentzat egiten ziren ekimenak, euskeraz behar zutela zioen ordenantzak, diru laguntza ordenantzak, eta horren kontra ere atera ziren. Beraz, hainbat eta hainbat adibideren bidez, markoaren muga horiek agerian utzi ditugu. Zango genuke udaletatik, euskalgintza instituzionaletik. Eta euskalgintza sozialak uste dut egindako lanarekin bultzatu duela euskalgintza instituzionala olako erabakiak hartzera eta kontu hori agerian ustera. Eta uste dut horretan jarraitu behar dugula. Markoaren topeak lehen aipatu dituzu zuke Garbine, hasieratik kulturgintzak zertan egin lezake bidea edo zertan egin diezaioke ekarpen hori? Nik uste kulturgintza edo euskal kultura eta euskal hizkuntza oinarrian dagola. Guzertako nahi dugu buru jabetza. Zergatik bestelakoak gehalako, ez garelako espainol, ez garelako frantses, edo, batzuk ala sentituko die, baina batez ere, euskaldun garen neurrin, euskarak eman digu buru jabetzarako arrazoiik importantena, eta euskara bizitzen du kulturak. Kultur sorkuntzarik gabe, euskarak nekezingo luke aurrera. Orduan, ze ekarpen egin dio kulturgintzak, esango nuke, arrazoi nagusia eman diola. Hoixe da. Eneritz? Bai, zentzu horretan eta pixka bat aipatu direnak osatzeko, euskalgintzak gaurko markoaren mugak erakutsi ahal izan dituen bezala, euskalgintzari ere dagokio, burujabetzaren eztabaida hortan, proposamenak egitea, proiektu bat lantzea, fintzea, euskara erdigunean jartzeko, irudikatzea, zer behar duen erdigunean egon, zer nola egikaritu, nola aurre egin ditugun mugei, ze marko diren egokienak benetan euskara bizi berritzeko, ekarpen hori egitea, lan sozialetik, lan instituzionaletik, bere jakintzatik, bere esperientziatik, burujabetza proiektu bat eraikitzeko lan horretan, euskararen gai hori txertatzea, bere esperientziatik, bere lanetik, eta
beti ere, ez, bere militantziatik ere, horren alde bultzatzea, lobby lana aipatzen alda, batzuek gaizki ikusten dute, baina beharrezkoa da ere, azkenean demokrazien funtzionamentuan, demokrazia zabaltzen denaren erakusle bat bada ere, gizarte zibilak, elkartegintzak, bere interesak defendatzeko, antolaketak badituela, eta badituela proposamenak, nik uste lan hori baduela ekartzeko, bai mugak eta ertzak erakutsi, baina baita ere helburuak eta tresnak diseinatu, proposatu eta exigitu ere. Azken ondoriotxo bat eskatu aurretik, azken aurreko galderatxo bat luzatuko dizuet, bakoitzak zuen arloa edo zuen mundutxo hori nola ikusten duzue indarrez, ahalez, aipatutako lan horretarako? Bueno, ni neu izatez baikorra naiz, eta positibok ikusten dut, hau da indarrez ikusten dut, udalgintza, mankomunitatean gu esaterako UEMA sortuzenan 17 udalek osatu zuten, gaur-gaurkoz 88 gara, 2 gehituko zaizkigu maiatzean, eta nik uste dut udalak indarrez daudela, gaiari eusteko, eta, bueno, ni baikor naiz horren inguruan, indarrez ikusten ditut udalak. Enaizein baikorra egia esan da. Ez dakiz zer esan. Uste dut, gero eta erosogo ikusten ditut, batez ere gazteak nahi badezu, ezta? Behar bada haiek ez dute kolonizatuak izatearen sensazio handirik, behar bada haiek ez dutelako ezagutu, guk ezagutu dugun bezala, ez dakit, amona edo gurasoren bat, danadala, gaztelaniaz ezinean, baina inpusatu zaiolako, egin beharra, bere euskara atzean utzi beharra, bere kultura parregarri nola utzi duten, eta bar, ez da. Orduan, kolonizazioaren sensazio hori gero eta txikigoa ikusten dut, orduan, ez dakit, horrek zailtzen ditu gauzak ikaragarri, eta sortzaileen kasuan nik ikusten ditut batzutan, beren ofizio bihurtu nahi hortan, ezinbestean kanpora begira, eta kanpora begiratze hortan, azkenean barrura gutxigo begiratzen duzu, zure hizkuntzatik harago nahi duzu, hori da bultzatzen dana askotan, esportatzea, industria balitz bezala, ez da? Jaurlaritzatik, beste hainbat tokitatik, eta horrek arrotasun puntu bat kentzen digu, nire ustez, ez da? Lehenbizi barrura begiratu behar dugu, guztiatik sortu behar dugu, ez dugu sortu behar kanpora begira, sortu behar dugu guretzat, gure kultura dalako, gure ingurua delako, ez da? Hoi da, lehenbizikoa. Noski, ofizio bat eta bide bat egin nahi dunak, horrekin ez du nahikoa, eta bi aukera ditu. Lardazka nahitzea, ni ibiltzen naizan bezala, ez da, sasi ofizio hortan, osatu beharrian, beste gauza batzuk inez, soldata bat ateratzeko, edo bestela, bidea egiten saiatzea, beste hizkuntzetatik, gaztelariaren bidetik, frantsesaren bidetik, eta bar, eta purka-purka, urruntzen joatea, edo ez dakit, ez? Nei horrek, ez dakit, batzutan zorabioa handia sortzen dit, ez da? Zorabioa, bueno, ez dut esaten merezi ez dunik, jendeak bide bat egitea, baina nik nahiko nuke barrura begiratzea gehiago, ez da? Eta hor, kontraesan hortan, batzutan apur bat zoratzen naiz nire, ez? Eta asarretzen naiz, iparra galtzen dut, etortzen naiz, eta azkenian hor dago koxka, ez da, hor dago. Hizkuntzak egiten gaitugu, edo ni behintzat bai, baina ikusten dut bestek ez dutela hola ikusten, orduan, seguraski hor, atera beharko ditugu bestelako, ez dakit, filosofia batzuk, edo pixkat pake hori inberko dugu, ez da, ez dakit nola, baina, hoxe. Neritz, baikorra, ezkorra, erdibidea? Nik bai ikusten dudala, baikortasun, ezkortasun hortan, egoera bitxi bat edo paradogiko bat,
Bidasoatik behera edo gora kokatu. Egia da lege aldetik, marko juridikoaren aldetik, hizkuntzaren estatusaren aldetik, EAen batez ere dagoen egoera sendoagoa dela, baina justuki eremu horretan bai Garbineren ezkortasun hori pixka bat nabaritzen aldut, ez dudalako ikusten maila instituzionalean, ez dakit, bai Jaurlaritzan edo foru aldundietan, Euskara bizi berritzeko gaur egun dugun markoarekin ez gaude konforme. Holako mezurik ez dut ikusten. Eta udal mailan bai ikusten dut, udal txiki euskaldun asko pixka bat haien zorira abandonatuak bezala daudela. Aipatzen zuen Mirenek, ez? Lasarteren adibidea, udal legearen aritik hartu diren ordenantza batzuetan, botere zentralak, ez? Epaitegiek kasu horretan, mugak argi erakusten dituzte, eta muga horiek nolabait erran, ez dakit, aski sumisoki nolabait erraiteko, onartzen dira eta ez dago mugimendurik babesteko, ez, udal horiek, ez guk udal lege bat bozkatu ginuen Jaurlaritzan, udal hauek, aipatu du diru laguntzen afera, baziren beste kontzesioa, zerbitzu publiko kontzesioetan ere, ez, egunerokotasunean arazoak finkatzen direnean eta mugak ematen direnean, ze erantzun eman dute parlamentuan legez hori babestu nahi zuten indarrek. Ikusten dut hor, isiltasun bat, eta udal txiki batek, 2000 biztanleko udal batek, bakarrik aurre egin behar dio erantzun hori, eta hor zerbait faltan emaiten dut, botatzen dut. Agian Madriden egin den iniziatiba hori joan zen astean, izaten alda ere modu bat esateko ez gaude konforme. Eta paradoxia aipatzen nuen, Ipar Euskal Herrian, pixka bat egoera juridikoki askoz prekarioagoa den horretan, beste mugimendu bat ikusten dut. Euskal Elkargoak 2018an, Euskal Elkargoaz, azkenean nortu genuen elkargo horrek, 2018an, Euskararen aldeko delibero bat bozkatu zuen, eta delibero hortan paperean idatzia da, ez dagoela konforme gaur egun Frantziak duen marko juridikoarekin, eta eskatzen diola Euskararen aldeko bere politika plantan emateko, marko berri bat behar dela, eta hor hainbat tresna aldarrikatzen ditu, koofizialtasuna aipatzen du ere esperimentazio normatiboa, eta ikusten dut harrigarria gertatzen alda Ipar Euskal Herrian egoera prekarioago edo aulago batean gaudenean, instituzioetatik, Euskal Elkargotik, bai ere egia da nagusi diren politikarien aldetik, bada mezu hori, esanez ez gaude konforme marko honekin, eta nahi dugu gauzak alda daitezen, gero. Aski egiten den edo ez beste kontu bat da, baina paradoxa hori ikusten dut, eta EAeren kasuan eta Nafarroaren kasuan ere pixka bat ere ikusten dut maila lokalean neurri ausartak hartu nahi direnean, ez dutela babes gehiagorik edo Jaurlaritzan, edo parlamentuan, edo foru aldundietan, eta hor pena hori ikusten dudala. Orain eskatuko dizu dela azken ondoriotxo bat, edo azken, nahi baldin bozu, azken azpimarra bat, elkarri entzundakoetatik, norberak aipatu nahi duenetik, lehengo ordena berdinean eskatu dizu, azken apuntetxo hori. Nik pixkaten eritzek aitatu duen gai horri heldu nahi nioke amaieran, ze arrazoi du, nik esan dut udalak baikor daudela eta gogotsu daudela lanerako, baina egia da oztopoak aurkitzen dituztenean bakarrik sentitzen direla. Orain modan dago esatea euskalgintza eta euskara bidegurutzean daudela, eta nik uste dut bidegurutze horretan adostasun kolektibo hori, bilatze horri eman zaiola lehentasuna, beraz adostasuna dago landu behar diren egitasmoetan, eman behar diren hainbat urratsetan, baina adostasun hori legean urratsak ematera joateko bidea egin behar denean, egia da, nik uste dut instituzio nagusietatik beldurra edo badagoela,
Eta beraz, bidegurutze honetan, ausardia danik eskatuko nukeena, benetan normalizazio prozesuan urratsak egin nahi baldin badira, eta burujabetzari egin dakioken ekarpenik honena uste dut hori izango dela. Ez daukate gauza hondirik ondorio bezala teatzeko. Ez bada oso ironikoa iruditzen zait hizkuntz politikek nora eraman gaituzten, ez da? Eta esate baterako hizkuntza politikei esker behar bada merkadonan sartu edo alako kate adjektiboa jarri jozue bakoitzak nahi duna, olako kate batean sartu eta ikusiko ditugu kartelak euskaraz emanak, ez? Eta baten batek pentsa lezake hori, euskararen mesedean pausu handi badela. Eta niri askotan irutze zait ezote den azkenean burla txiki bat, ezta? Ze hori emanda, hori euskaraz emanda, ez da askoz gehiago egiten, eta ez gara konturatzen horrekin are zapalduago gaudela askotan, berdin-berdin kondenatze gaituztelako pareta batera, paretan agertzera, baina ez daukagu hitz egiterik eta gainera ez daukagu exigitzerik. Naiz eta legeak, teorian, eta Gipuzkoa Bizkaia eta Araban behintzat, gure aldekoak izan, baina ezin da exigitu, ezin da eskatu. Orduan, askotan hizkuntz eskubideetaz hitz egiten da, eta nik susmoa daukat hizkuntzarena ez duela jendeak eskubide bezala ikusten. Ikusten du nik ez dakit edukazio kontu bat, baina eskubide gisa ez da ikusten. Eta hori nik ez dakit nola, baina pasarazi behartzaio jendeari eskubide, benetako eskubide badala, eta eskubideak bermatzea ez dela paretean euskaraz jartzea eta batzutan hala moduz jartzea, baizik euskaraz ematea zerbitzua. Eta hortara iristeko oso urruti gaude guendik. Agian Ipar Euskal Herriko ikuspegi txiki bat eman nahi nukez, niri iruditzen zait euskalgintzaren aldetik momentu interesgarri batean gaudela. Azken urteak, azken 10-15 urteak Ipar Euskal Herrian oso nolabait esateko eferbeszenteak izan dira, hainbat eztabaida egon ziren, eta irudimen juridiko asko eskatu duen garai bat izan da, eztabaida instituzionala oso azkarki plantan eman zen, 2000 eta 11-12 urteetatik, egon dira hainbat unibertsitatearekin elkarlanean, hautetsiak, unibertsitateak batera gizarte zibilaren arteko olako aliantza bat egon zen, gure etorkizun instituzionalari buruz, eman zuen emaitza eman duena, Euskal Elkargoarena, baina hor egon da ez, olako momentu oso gogoetarako, aurrera begira jartzeko, eta justuki orain gako instituzional hori pixka bat ez, parentesien artean dagoen honetan, Euskararen alorrari heltzen ari zaio, eta bai badagoela, aipatu dudan aritik, eztabaida bat, ados, badira 10-15 urte Euskararen aldeko hizkuntza politika batzuk plantan ematen hasi garela, haien mugak ikusten ditugu egunerokoan, zer egiten aldugu lege babes egokiago bat emateko Euskarari, eta hor bada, gogo eta arlo bat irekitzen ari da, Euskal Elkargoak gidatuta, eta maila instituzionalean egon zen eferbeszentzia hori, agian nik Euskararen alorrean irekitzen ari dela iduritzen zait Ipar Euskal Herrian, ikerketa juridiko bat egingo da Euskarari lege babes egokiago bat emateko zetresna pentsatzen aldiren, gogoetatzen aldiren, Euskalgintzatik ere hainitz bultzatu da hori, eta iduritzen zait, hurrengo 3-4 urteetan gai horri landu beharko diogula, eta interesgarria izango dela. Behintzat interesgarria izan da, ikusiko ditugu hurrengo 3-4 urteak eta aurretik datozenak ere, ikusiko dugu zer dakarten, Miren Segurola Garbine Uda eta Eneritz Zabaleta, eskerrik asko Hirurogeik Aurrona hurbiltzearren, Paul Bilauri ere eskerrak, eta pantailaz bestale zaudeten horiei ere, gure eskerrona gaur saioa
jarraitzeagatik. Azken ohar batzuk, hau amaitu aurretik batetik gaur hemen izandako mahai inguru hau eta gaur aipatutakoak hamaikagara.eus webgunean izango direla eskura, nahieran ikusi ahal izateko edo batek berriz ikusteko gogoa baldin badu, webgune berdinean sinatu litekela atxikimendua ere, eta hurrengo solasaldia apirilaren 14ean izango dela, gaur euskalgintzatik aritu gara burujabetzari eta erabakitzeko eskubideari begira, orduan hezkuntzaz arituko dira gonbidatuak, hezkuntza sistema propio eta burujabe baterantz izeneko mahai inguruan, nire partetik besterik ez, eskerrik asko berriro, gaur hurbiltzeagatik, eta ondo izan.